Arratsaldeon, gure gaurko gonbidatua Eneko Barberena da, idazlea, eta Afrikarnerrak lana bere azken liburua aurkeztera etorri da guregana. Arratsaldeon, Eneko. Arratsaldeon, Jon. Zer moduz? Ongi, oso ongi, egia esan. Gustora pixkat gogokin liburua aurkezteko? Bai, nolabait alde batetik urduritasun puntuarekin, egia esan asko sufritzen dut horrelako kontuekin, oso netzako izaten da arropak erantzte eta norberaren sentimenduak erantzte puntu bat. Eta gero bestetik, liburua aspaldi ez, baina duela hilabete batzuk amaitu nuen, gero aritu gara zuzentzen eta orain egia esan, harinez beste kontu batzuekin, eta izan da berriz itzultzea lehengo pertsonaietara, testuingurura, eta horre badu puntu bereziare, baina orokorrean ongi nago, bai. Nire duzu, konta iguzu pixka bat, irakurleek edo entzuleek, ikusentzule barkatu, jakiteko igual zertaz doan zure azken novela hau? Novela honetan, Afrikarnerrak izenekoa kontatzen da, hemendik 11 urtera gertatuko den historia bat. Europar Batasunak Afrika iparraldea inbaditzen du, gerran gaude, eta testuinguru horretan ikote bat, eta badutenak harremanak bestelako, herriko bigarren familia batekin, bikote baten egunerokotasuna kontatzen da. Eta guztia batzen duen aria da indiferentzia, ez? Nolabait, gerran daude, gerra urruna da, baina badu presentzia bikote horren egunerokotasunean modu batean edo bestean. Eta egia esan, oraindik ez duen ez kontrolatzen oso ongi, spoilerra noraino egin dezakedan edo ez, hortxe utziko dut. Bikote baten bizitza, gerra eta etorkizun hurbila. Euskal Herrian bizi den bikote bat da? Bai, Goienan bizi da, aipatzen ez den arren Arrasaten bizi da, eta, badu partikularidade hori, hau da, agertzen diren espazioak eta bikote kontatzen dituzten gauza batzuk bakarrik Euskal Herrian ulertu daitezke, ez? Azkenean Euskaraldia aipatzen da, edo beste hainbat gauza aipatzen dira, Albaceten ez luketenak zentzurik izango. Eta bai, hori izan da hautatu dudan eskenatokia, besteak beste ezagutzen dudana hori delako, eta idazle hasi berri bat egiten zaion lehen aholkua da, idatzi ezagutzen duzunari buruz. Eta ni Arrasatekoa naiz, eta bertako kaleak, tabernak, giroa, hainbat gauza batzutan ezin direnak ukitu, baina sentitzen dituzunak ezagutzen ditut, eta horregatik ipini dut historia hori. Lehen indiferentzia aipatu duzu, hori esango zenuke dela historia honen gai nagusia edo beste gai nagusiren bat aipatu nahiko zenuke? Nik uste dut gai nagusia indiferentzia dela, ez? Zuzen, nimentzat horrela ikusten duzu bezala gaia, eta dena hasi zen irudi batetik abiatuta, ez? Irudia da Mediterraneoan turistez beteetako Andaluziako hondartza batetara iristen denean etorkinen ontzi bat. Hondarretan agertzen dira, turista batzuk laguntzen, ez dakit oso famatu egin zen esena bazen, ez? Eta beste gertara bada, Irunetan Daia artean gertatzen ari den etorkinen trega eta abarrez. Eta ni pentsatu nuen, ni Mediterraneora oporretan joaten naiz, askotan jo naiz oporretan, nire ingurunearentzat batez ere opor lekua da, baina han zerbait gehiago gertatzen da ere. Eta gainera arrasatarrok ezin dugu esan, ez dugunik ezagutzen, Ane Zabal gure herrikidea baita ETB-ko berri emalea askotan horrelako albistetan guk ezagutzen dugu. Zerbait gertatzen da Mediterraneoan, tragedia bat pasatzen ari da, eta hori nola bizi dugu guk egunerokotasun. Eta ari hortatik tiraka, topatu nintzen, ideia berdinetik eratortzen den retaguardiako hiri bateko bizimodura, ez? Zelan bizi ziren Bartzelonan ni beretzen du 37an? Jende egoten zen kafe bat hartzen terrazatan,
egingo zuten dantza, parranda, maitasuna, badaude horri buruzko liburuak eta badago literatura nahi izan ezkero hori ezagutu noski, baina nik gehiago banuen galdera hori, ez? Ostra, nola bizi gintezke, jakinda hainbat kilometrotara tragedia bat gertatzen ari dela eta gu nolabait inplikatuta gaudela tragedia hortan. Hari mutur horri segika, planteatu ditut pertsonaiak indiferentzia hortan bizi direnak eta gainera indiferentzia horrek beraiengan eragin badu. Askotan negatiboa, nahiz eta batzuk indiferentzia giroan arrakasta lortzen duten, baina pertsonaiek horixe sufritzen dute. Orduan, Mediterraneoan eta estatuko beste lekutan gertatzen ari diren egoera hauek izan ziren zuretzat bultzagune bezala liburua idazterak orduan? Bai, batez ere badagolako ezberdintasun handi bat ez ezagutza eta indiferentzia artean, ez? Ez ezagutza da esaten zutena Alemaniar askok kontzentrazio esparri buruz. Guk ez genekien. Sinistu edo ez, hori berek izaten zutena. Guk ezin dugu hori esan. Guk badakigu, jakin beharko genuke, zer ari den gertatzen Greziako uharteetan, Libiako kostan, Melillako alambradatan, gu badakigu, horren aurrean zer, ez? Hori, niretako galdera hori izan zen abiapuntua. Orduan, etorkizun hurbilean kokatu duzun historia hau, zuretzat izan da, zuk gaur egungo egoeraz pentsatzen duzun iritzia platzarazeko moduko bat, nahiz eta etorkizunean planteatu ideia? Bai eta ez esango nizuke horko iritziak ez direlako nirea baizik eta pertsonaien iritzia dira. Saiatu naiz lehenengo aldiz pertsonaia batzuen bizitza irudikatzen. Eta zergatik iritsi diren egoerara, eta nola ikusiko luketen beraiek hainbat eta hainbat kontu, ez? Orduan, bertan agertzen diren iritziak noski, nire irudimenak sortu ditu, baina ez dira nireak. Nik agian gauza batzutan ezberdin pentsatzen dut. Baina nire pertsonaiek egiten dituzten hainbat eta hainbat inpresio dira, beraien esperientzatik, adibidez, Aitor pertsonaiena porrot handi bada, porrot pertsonal bada, berak hortik ikusten du guztia, eta noski, bera oso eskorra da hainbat eta hainbat gauzekiko. Horrek ez du esan nahi ni eskorra nahi zen kontu batzuetan, baina agian beste batzuetan bai. Orduan, distopia honetan, gertatzen diren gauzak, Afrika iparraldean gertatzen diren gauzak, azkenean eragiten dute pertsonaiengan, ezta? Eta zuk hori kontatu nahi izan duzu, pixkat konflikto hori planteatu duzuna alde batera kokatzen artean nahi utzita. Bai, nik azkenean kontatu nahi izan dudana da, azkenean gobernuak hainbat neurri hartu ditu, horrek eragin badu biztanleengan, gerra badago, tropak behar dira, diskurtso martzial bat ari da indarra hartzen, eta horrek badu eragina, eta horren aurrean zer egiten duten zen nire interesa. Horren aurrean pertsonaia hauek nola jokatuko dute. Askotan, orain arte irudikatu izan ditut heroiak, holako gora bati aurre egingo dioten pertsonak. Orain kontatu izan, orain hobeto esan da pentsatu nahi izan dut, eta aurre egiten ez diotenek zergatik, nola. Utzi egiten dira, konbentzituta daude, hori askoz interesgarrigoa egiten zitzaidan, agian beste egunen batean pentsatuko dut, erresistentzia nolakoa da, hori izango da, beste lanen batean, akaso. Ideia hau, obra hau planteatu zenuenean, kritika egiteko intentzioarekin egin zenuen edo zure iritzia bakarrik plazaratzeko? Nik uste dut galdera bati erantzuteko. Eta galdera zen hori, zergatik hain epel nago gaude Mediterraneoan gertatzen ari den honekin. Zergatik, zer ari da pasatzen gure inguruan. Noski, batzuk bai ari direla gaia serio hartzen, eta Aita Mari ontzia, eta beste hainbat adibide badaude horri buruz, baina orokorrean zergatik, Eta hortik indiferentziaren kontua
ez nahi sentitzen hor kritikatzeko bestea norberak hainbat kontrasan dituenean eta duintzen nahikoa du nire kontrasanak soinean eramatearekin, ez naiz nor bestei atza begia sartzeko, baina bai galdera horri erantzunak aurkitzeko. Autoraren bat edo beste obraren bat izan duzu irizpide liburu idazterako orduan? Kontzienteki ez egia esan, eskuartean erortzen zaidan ia gehiena irakurtzen dut, eta ahalegintzen naiz nire dieta izaten nahiko bariatua, ez? Saiakera batzu, fikzioa, apurra denetik, eta egile ezberdinak ikuspuntuak irikitzeko. Niri krematorio eta en la orillako egilea, Rafael Txirbez da nolabait, ez bere obrak, baina bai bere bi hitzaldi daude YouTubeen, bata Donostian emaniko arkaizkanonerekin, eta benetan marabila bada, ez? Kontatzen du nobelagile batek ze funtzio bete behar duen eta ze erantzukizun duen, eta bai da uda honetan entzun dudan audio bat, niretzako erreferentziat izan da bai. Eta esperientzia pertsonalik idatzi duzu liburu honetan edo ez duzu errebelatu nahi gehiagi kontenidua? Ez dut errebelatu nahi gehiagi kontenidua eta bestalde, bai baliatu dut espazio jakin batzun ezagutza, hau da, deskribatzen ditudan tabernak edo deskribatzen ditudan plazak edo liburutegia edo udaletxea nik ezagutzen ditut. Eta ezagutza hortatik abiatu naiz. Hasiera batean egin nituen saiakerak Donostien kokatzeko historia, nolabait Arrasatetik aparte, konturatu nintzen nik ikasi nuenetik ona urte asko pasa direla eta ez dudala ezagutzen Donostia orain nik nahi dudan beste. Eta ez, kaleak eta plazak berdina dira, eta Urumea eta Ondarreta eta Kontxak Ondartza hor daude, baina gehiago mugimendua, ez? Obreroek nun hartzen dute kafea, intelektualak nora juten dira, zein da modako espazioa. Baina gauza batzuk ez ditut kontrolatzen nahi beste, eta hemen iruditzen zitzaidan detaile txikiak direla importanteagoak, ez? Adibidez, elkarreko esaten zidaten hezkuntzari pisu eman diodala pertsonai bat irakaslea da. Nik esaten niona zen, hezkuntza ez zaidala interesatzen horren beste, hezkuntza gai hartuta bere hartan, bai ordean nire belaunaldiaren ametsa delako irakasle izatea. Ez dakit zuen ingurunean, nire ingurunean jende asko irakaslea da, oposaketak egiten lan ibili da ari da, edo bere lana utzi du irakasle izateko asmoz, ez? Nik horri askoz arreta handiagoa eskaintzen diot, eta zergatik irakasle, eta zer da, bokazioa, lan kondizioak, denetik apur bat, bai, nire inguruan eman da, horrek arreta handiagoa deitzen dit, orain astea baino hezkuntza ereduen inguruan filosofatzen. Gainera ez naiz bereziki aditua eta ez dut uste ekarpen egingo nuen igor. Orokorrean, idazten egon zaren denbora honetan, zaila egin zaizu idaztea eta lana pixkatu uztartzea edo bata besteari baino gehiago, dedikazio gehiago eman diozu? Nik idazteko rutina bat lortu nuen, nire buruari prometitu nion ostiral gauak dedikatuko nituela idaztera. Egia esan, ostiral iluntzak ontarako gordetzea lortu dut. Gero pasatzen zitzen, aste, askotan hasieran nintzela errepasatzen, hau nun utzi nuen, zertan ari da, eta noizbait konturatzen zara, ari batek eramaten zaitu ere, irterarik ez duen kale batera, buelta egin behar duzu, baina, niretzako ez zait kostatzen horren beste idaztea, gogorrago egiten zait zuzenketak, gogorraztea hori lan gogorragoa da, agian esatxeginagoa ere, zen sortzea beti politagoa, entretenituagoa egiten zain, eta ez izan pertsonaia batzuk bereziki simpatikoak niretzako, baina hori igual izan da nekezagoa, eta gero asteburu batzuk eta isolatzen ahalegindu naiz, honi irteera apur bat emateko batzuk ondo irten zaizkit, eta beste batzuten isolatu baino gehiago galdu egin naiz, hori beste historia bada. Azkenean, zer espero duzu liburu honetaz edo zer eragin espero duzu
izatea irakurleak liburu hau irakorduan? Jo, galdera hona da, ez dut egia esan presentegi izan. Nik uste dut liburua kokatu behar dugula, o bentsat dudala, dagokion lekuan, hase berri baten liburua da, orain hainbat liburu ari dira aldi berean aurkezten eta izango duen txokoa. Eta ni eskartuta nago zuek ona konbidatzeaz, niretzako aukera ederra da, baina, imaginatzen dut izango duela eragina inguruan eta xumea. Irakurlarengan, gustatuko litzaidake zerbait piztea, bintzat, jake gaia indiferentzia den, bintzat indiferentziarik ez eragitea. Sortzea, piztea, barruan zerbait ona edo eta txarra inkluso, baina, bintzat, erreakzio bat eragitea obrak. Neko ja pixkat elkarrizketari amaiera emateagatik, orokorrean autorei egiten zaien aldera errepikatuko dut nik ere. Proiektu hau amaituta, ja aurkeztu duzu, liburutegietan seguraski aurki egongo da liburua salgai. Oraindik aurrera, beste proiekturen batetan murgilduko zenuke zure burua, edo igual deskantzatzeko denbora hartzea erabaki duzu? Hau idazten ari nintzen bitartean, olerkiak idazten egon nintzen, eta orain konturatu naiz bata bestearen osagarri zela. Liburua da distopia bat, gerra, gai ilunak, eta olerkia dira justo kontrakoa. Oso olerki goxoak, entrañableak inkluso, ez? Horri forma eman nahi nioke, eta gero, animatu naute idaztera narrazio batzuk lehiaketa baten aurkezteko, nik uste dut nire ingurukoek ohartzen direla hobeto nagoela idazten eta entretenuta bestela hasten naiz inguruko jendea mareatzen. Eta, bai dut, ez dut usten nobela izango denik, atxeden apur bat behar duelako, azkenean lana baita historia oso bat imaginatzea, giro bat, hori uste dut utziko dudala aurrera gorako eta beste gauza xumeago batzutan arituko naizela. Irrikan espero dugu gauza berri hauek eta baita ere liburu irakurtzea noski ere. Neko, agurtu barko zaitut, mila esker gurekin egotagatik, eta espero dugu ibilbide oparoa izatea hemendik aurrera ere. Bai, eskerrik asko. Aprotxatuko nahiko nuke azken segundu hauek, Iruñerriko pertsona bati eskerrak emateko, Edoi Etxarteri, berak egin du hitz aurrea eta niretzako ohore handia izan da, eta zuei eskerrak ematea aukeragatik.